Mari Carmen, gaona kanarietan, eh? Ze ondo? Txakasikina! Abionian, eh? Abiona jauziko aldo. Protezion 50 emon, eh? Eurisingo eson. Ba, ze moduz. Jo, ba, kriston berreko minosakoat. Ba, oipkin bat... Hogizikoakin potrotaino nau. Eta azukari bat bai, eh? Eguna goxaketako. Hombre, pareja, ze moduz. Hau, pa, urko, ze moduz. Ondo, ondo, zeuko bai? Bai, ondo. Mucha pasiva, numiak, eh? Jo, bai, ze politia duen, eh? Bai. Kutsi, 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 zen lagoztai izatzen zuri kontutxu egitea, eh? Bai, eta gainea pentsa geokrazia egin dauela. Ez da, humore honien, eo? Bai, posi dau. Gaina mamak errala eta berropatxu egin dau, zo guapa hau beha. Zakarra horik ezagun den dan, eo? Bai, ba, ez da gipa guztai txakon. Txako guztauko. Kaixo urko, aspaldiko, zemuz geha ba. Ondo? Eta familiare ondo izangoa, ez? Neu ondo eta familixe bai, Don Angel. Eizu, zuken nahi Jesukriston morbu emateia zu, eh? Baina, ze zaten duzu? Etzazu katu urko, bakizu. Ara? Macho, macho man.